Konilen, Benidorren, edo herrian bertan, nuno beliko tesiren deba gendarrak uda sasoian. Akaso inflazioak beraien poltsikoetan eragina izan du? Ia zer kontatzen diguten? Bueno, jadanik uda sasoia amaitutzat jobiko, ez dakite zuk baliatu dituzun egun hauek ondo pasatzeko? Bueno, gure oporrak aspaldi pasau die, gu ekainan junginan, eta, bueno, gero hemen ibiriga eguna pasatzen, alde batetik bestea, eta, bueno. Eta ekainen nora junzitzien? Bai, Castellon aldea, benikasena. Oso ondo jundia, zeratik nik jubilautan dago, eta oporretan dago urte guztian. Eta nun batxera juteko baliatu duzu? Bergaran geratu naiz, herrisa zaintzen. Primeran. Niretako gertu ibili naiz, Bergaratik gertu, eta oso ondo. Eguraldi xakin be ondo, ni ez naiz kejatzen beruakin, eta ondo. Etorri hona eta fresko xamar. Eta ze leku bisitatu duzu? Errioxan egon naiz, Errioxan. Dauko etxean eta abuztu guztia izan han egon gara. Nik lekeition pasau ditut. Bai. Eta zelan aprobetxo dituzu, porregun hauek? Asko. Egon lagunekin, ondartzan, hor kostaldian oso ondo. Bueno, hemengo kostaldian ibili naiz, Hondarribi aldian eta gero Katalunia aldian beste pixkat eta ja Bergara aldera. Buelta ja lanera, así que ondo. Bueno, uztailan Pirineo aldian eta Asturiasen ibili naiz, pixkat mendixa itzen, eta guztua orde Samamakin eta Zarautzen pasau dut plaian, así que pixkat danetik indot. Hortaz, oso urrutira etzare jun, horrek bere xarma eukiko dago, ez? Bai, egiz esan da beti indot nahiko urrutira eta aurten hemen tokau jategotia eta oso pozik inguruko bazterrak ezautzen eta oso pozik. Gainera, mendixa eta ondartza bisak eta artekatu dituzu. Zelako esperientzia izan da? Bai, kompletua, danetik indot eta deskantzua, kirola eta danetik, así que ondo. Eta hemen herrixan planik izan dozu? Uztailean bai, baina abuztuan kanpoan egon naiz, eta bestela uztailean lagunekin eta bai, kuadrillakin bai. Eta ben bueltan San Martinak prestatzeko guakin, así que bai. Eguna pasatzea, egun baten Arabaldea, hor Trebiño aldea, lekuak ezagutzea eta mendiko bueltak egitzea. Eta gero egon gabe Bilbon jaietan, eta hola, eguna pasatzen hemen, inguruan. Ibili naiz kostaldian, Zarautzen, Leketxion, Deban, da egualdi hona indabenian, eta bestela mendira, Gorlara eta Urbixara eta olako lekutik. Horrek badauko bere xarmia, inguruko baztarak. Claro, asko gustatzen zain niri. Eta zeizate zare gehiago, kostara jutekoa, mendira jutekoa? Ni gehiago naiz ondartzakoa. Ondartza gustatzen zait asko. Noizien behin, kosta be, porque Andriai asko gustatzen jako eskixa hartzia, eta udan normalian jutekea egun batzuk kostara, eta bestela hemen mendixa. Hemen baldin bagae, hemen guru honetan baldin bagae, mendira. Presioen igoerak askori beraien oporrak baldintzatu egiten dutze, zuregan izan dauen nolabaiteko eraginik? Guretako ez, baina gu junga ekainan eta ekainan presioak nahiko normala ziren. Suposatzen dut, agostua juten basak, jende gehiago juten dela, hor igoera igarriko dela. Baina bestela ekainan nahiko ondo. Nere kasuan ez dago izan eraginek bai junga kanpora baskaltzera eta bai euki ditugu oporrosonak. Batez be kotxian ibiltzeko, bai, kostau inda, kilometro asko inbiar bali madozu, bai, kostau da, gehiago pentsa, inbiar esan dugu gehitxu hau, así que, bai, baina ondo, orokorrian ondo, baina, kanpora hartetzia eta konsumitzia be garestitu inda dana, etxeko konpria be, bai, osea, que, bai, igarri da. Zure oporrak be, zure poltsikura egokitu behar esan dituzula apur bat? Bai, pixkat bai, baina, ez gake jauko, baina bai, egokitzu bai, nik uste dut orokorrian danok, ez? Ez, normaltasunez. Beste urteetan bezala izan da asuntua. Ez, nik ez neukan kanpora juteko asmoik eta bertan geratu naiz eta oso gustoko dute hemen geratzea eta gero igual gerotxoago jungo naiz kanpora. Hortaz, inflazioak zurietan ez da bere gainik ikuki? Ez, zeatik nik bizimodu normala indot urte guztien bezalakoa. Bai, egisa esan da, nik egin dituten oporrak motzak izan dira, bai izan delako dirua problema bat edo arazo bat, eta gero juten gan edozein tokitara alik eta gutxien gazta, alik eta merkien aurkitzu gauzak, eta hori, baina bestela, saiatu disfrutatzen daukogunakin eta aurrera.